Lehenagoko bideo tutorialaren zatian blokei izena eta posizioa ematen aritu gara. Lehenengo bostei, konkretuki. Gainerakoekin gauza bera egin behar da, bai? Honekin. Bai grisekin eta bai zuriekin. Eta, bueno, zuek ikus dezazuen bloke bakoitzaren posizioa nire kasuan, egingo duena da bloke bakoitzaren azalpenean, adibidez lehen blokearen azalpenean, klik bikoitza eta bloke hau bere posizioan, agindutako posizioan jarriko da, bai? Fijatu bazarete, mugitu da. Baita bigarrenarekin berdina, hirugarrenarekin berdina, eta horrela bloke guztiekin amaitu arte. Beraz, blokeak horrela geratuko dira, bai? Orain, goazen barra gorri honekin lanean, bale? Izena emango diogu, lego klik egin, eta ping barra. Ping barra, jarri. Bale. Nahi duguna da, barra hau eskuinerantz eta eskerrerantz mugitzea, eta ertzak ikutzerakoan, bai hau, errebotatzea. Gainera, lehen posizio bat emango diogu, jokoa hasten den bakoitzean, posizio beretik has daiten, bai? Bale. Orain azaldutakoa egiten hasi baino harinau, garrantzitsua da, gogoratzea, kontrola hartu da. Bandera berdea sakatzean, barra eskutatu egin behar dugula, bai? Itxura eta eskutatu. Zergatik, blokeekin, pelotarekin, eta barra urdinarekin gauza bera egingo dugu, bai? Beti. Zergatik, lehen azaldu dut, ezta? Guk programa hasiera emateko bandera berdeari sakatuko diogu, eta orduan, jokoaren aurkezpena hasiko da. Eta jokoaren aurkezpenean ez ditugu nahi blokeak eta pelota eta barrak agertzea. Baizik eta zuriona tekla sakatzerakoan agertzea, bai? Beraz, orain, ping barra eskerrerantz eta bai eskuinerantz mugitzeko, egingo duguna izango da. Kontrolara joan, atera hau eta jarri. Kasu honetan, hasiko gara eskerrarekin. Eskerreko gezia tekla sakatzean, jarri eskerrerantz begira, bai? Horretarako mugimendura goaz, jarri 80 begira. 80 da eskuina, bai? Beraz ez, eskerrerantz. Minus 80, horrela. Eta esango diogu mugitzeko 80 pausu. Orain gauza bera egingo dugu, baina eskuinerantz. Beraz, kontrolara joango gara, eskuineko gezia tekla sakatzean, jarri eskuinerantz begira, kasu honetan 80, bai? Eskuina, bale? Eta mugitu 80 pausu. Mugitu 80. Orain pik barrari ordenatzen ari naiz, apurtxu bet, lehen posizio bat emango diogu eta esango diogu ertzak ikutzerakoan errebotatzeko, bai? Beraz, goazen kontrolera, zuriona tekla sakatzean, lehengo eta behin, erakutsi, bai? Zeren lehen eskutatu egin dugu, orain erakutsi. Esango diogu joateko posizio batera, kasu honetan zuek fijatu, bai? Jarri nahi duzuen lekuan, adibidez hor, eta fijatu koordenatu hauetan, eta gero hemen ipini behar dituzue, bale? Nire kasuan apuntatuta ditut, beraz, nireak jarriko ditut. Joan, minus 22, minus 126, bale. Klik bikoitza, zuek ikus dezazuen zein da nire posizioa, horrela, bale? Eta falta zaigu errebotatzearen kontua, beraz. Goazen kontrolara beti, bai? Zeren ikutzen duen bakoitzean, bai? Beti errebotatzean nahi du mugimendura eta errebotatu ertza ukitzean.
barnean sartuko dugu, honekin amaitu dugu, bai, pink barra. Orain, goazen beste barra urdin honetara. Izena jarriko diogu, kasu honetan hil zuzena, bale. Dakigunez gerta daiteke, pelotari mugimendua emango diogu gero bai, pelota, pink barrak pelota ez geratzea. Eta beraz, egingo duena da, hil zuzen hau ikutu. Hil zuzena ikutzerakoan, game over gertatuko da. Baina, lehenengo eta behin, hil zuzena eskutatu egin behar dugu, bai? Bandera berdea sakatzean eskutatu. Bale. Eta gero, zuriona tekla sakatzerakoan, esango diogu erakusteko, eta posizio finko bat emango diogu, bai? Zen nahi dugu beti horre egotea dagoen posizio horretan, bai? Beraz, mugimendua eta joan posizio. Bale. Bale, honekin amaitu dugu hil zuzena, orain baloia. Baloia hartuko dugu, izena jarri, baloia, bale. Lehenengo eta behin, mugimendua emango diogu, baina ahaztu gabe, bandera berdea sakatzen eskutatu egin behar dugula. Beraz, joku hasten denean, jokua, hau da, zuriona tekla sakatzean, erakutsi egingo dugu, lehen posizio bat emango diogu, gure kasuan, nire kasuan, 33 -1, bale? Eta orain, esango diogu beti, mugitzeko 3 pausu, mugitu 3 pausu, eta errebotatzeko ere bai. Errebotatu ertza mugitzerakoan. Orain esan behar diogu baloiari. Zer egin behar duen pink barra ikutzerakoan, bai bi bloke motak ikutzerakoan, bai grisa, bai zuriak, eta hil zuzena ikutzerakoan ere bai. Bale. Beraz hasiko gara pink barrerekin, bai? Bale. Zer nahi dugu? Nahi dugu baloiak pink barra ikutzerakoan errebotatzea. Horretarako, goazen kontrolara, zuriona tekla sakatzerakoan, baldintza bat sartuko dugu. Hau da, beti baldin eta hartu, bale. Beti baldin eta pink ukitzen egon, bai? Horretarako, goazen, sentsoreak ukitzen egon, eta jarri hemen, pink barra. Bale. Beraz, esango diogu, orain, bere norabidea, hartzen duen norabidea aldatzeko, bai? Horrela, errebotatuaren itxura emango du. Beraz, goazen, mugimendura, jarri, begira. Sartuko ditu hemen barruan, eragiketa bat sartuko du. Ken eragiketa. Eta esango diogu, hartzen duen norabidea, hau da, goazen mugimendura, norabidea, hau, 180 kentzeko, bere norabideak. Bale. Orain, bi bloke motekin arituko gara. Bai grisak, bai zuriekin. Beraz. A ber. Bloke zuriak, 3 hauek, baloiak hauek ikutzerakoan, ez direnak desagertuko izango dira. Eta bloke grisak, baloiak hauek ikutzerakoan, desagertuko direnak. Bai? Gainera, baloiari aginduko diogu pink barra ikutzerakoan egiten duen mugimendu edo egiten duen norabide aldaketa bera egitea. Bale?
Beraz, bloke zuriekin hasiko gara, bai? 3 blokekin. 3 blokekin gauza bera egingo du. Fijatu bazaretelen, bloke 15, 16 eta 17 izenak dituzte. Beraz, goazen kontrolera, zuriune tekla sakatzean, bale? Esango diogu beti itxaroteko, kasu honetan bloke 15 ikutzen egon arte. Beraz, arte itxaron, bloke 15 ikutzen egon arte. Ikitzen egon sartu, eta hemen jarri bloke 15. Ukitzen duenean, aldaketa, norabidea aldaketa, bai? Jarri eragiketa sartu, onda 80, ken norabidea, bai? Gauza bera egingo dugu, bai bloke 16 eta bai bloke 17rekin. Errezago egiteko, dakigunez, hemen dugu bikoiztu botoia, bai? Klik egin klik bikoiztu nahi den bloke zatiari, eta horrela aterako ditugu. Vale, orain, aldatu behar den bakarra da bloke 16 eta hemen bloke 17. Eta horrela bloke zuriekin amaitu dugu. Orain bloke grisekin arituko gara. Jakin bikoizteko aukera dugula lana errazteko. Zergatik? Bueno, bai bloke zuriei eta bai bloke grisei gauza bera eskatzen ari garelako. Aldatzen den bakarra da bloke grisak desagertu egingo direla baloiak ikutzerakoan. Baina, bueno, lehenengo eta behin bikoiztu egingo dugu, adibidez, bloke 16arena. Bikoiztu. Lehenengo birekin egingo dut. Beraz, hasiko gara. Lehen bloke grisa da bloke 1. Hurrengoa da 2. Eta horrela 14ekin, bai? 14 blokeekin egin ditugunean, hau da, bloke 1, bloke 2, bai? 3, 4, 14 arte. Orain, elementu berria sartuko dugu, bloke hauei, bloke grisei, bai? Zango gara kontrolera, hartuko dugu bidali denei, eta jarriko diogu bloke bakoitzari, bai? Bloke gris bakoitzari. Lehenengo bateri jarriko diogu. Bidali denei zer, berria. Eskutatu bat, idatziko dugu, eskutatu bat, eta horren azalduko dut. Honekin, beste objektu guztiei mezu bat bidaltzen ari gara, bai? Kasu honetan, bloke bat eskutatu egingo dela pelotak ukitzerakoan, osea, baloiak ukitzerakoan. Eta mezu honi esker, balotura izango da baloia eta blokearen artean. Aurrerago ikusiko dugun bezala. Beraz, gauza bera egingo dugu beste bloke guztiekin, bai? Bloke grisekin, beti ere. Bidali denei, sartu, berria, eskutatu 2. Bale? Eta horrela, 14ekin.